Aretxabaletara etorri gara, hain zuzen ere, Mondragon Unibertsitatera. Bertan, ikusentzunezko ikasleei galdera batzuk egingo dizkiegu. Alde batetik, galdetuko diegu ea komunikazio arloan zer geratu den zaharkituta. Bestalde, ea ze medio edo kanal erabiltzen duten normalean informazioa jasotzeko. Eta azkenik, ea nola ikusten duten beraien burua, hemendik 5-10 urtetara. Etorri! Nik bai uste dut gaur egun gero eta azkarrago doazela bai edukiak baita orduan gero eta klip laburragoak egiten ditugu. Nire amamak egunero daka itxura periodikoa irakurtzeko, baina eske ni periodikoa ni me va ni me viene, ¿verdad? Kontsumitzen edukiek gehien bat denboraz asko monbezkoa. Aldaketa hor. Nik uste dut bai geratu dela zaharra, hori, plano luzeagiak egiten dituzten, hori, edo iragarkiak, edo pelikulak, edo telesaiak, eta nik uste dut narratiba aldetik ere nahi dugula askoz dinamikoak diren gauzak. Adibidez, podcast luziek eta holan, eta hoin bai da egize, aurtengo eta gaur egungo gizarti eskatu guzela bideo labur hauek, amenoek, eta beste formato bat egaz. Konsidera egin dut, gaur egun adiez irratixa gaztian artean ez dela asko entzuten. Nola zen mediodatik informatzen zeate normalean adibidez edo jasotzen dezue gustatzen zaizuen horren berri? Nik uste batiz bat mugikorrak, sare sozialak erabiltzen bertan informatzen naiz, egiz esan notizixe da oso gutxi ikusten jut. Nik esna TikTok, bestela Instagram, Twitter, Instagramen edo, eta bestela igual podcasten bat ikusten bat eto. YouTube asko gustatzen zaiz, pixkat formatu komplexuagoak kontsumitzeko edo. Algoritmo iste gustatzen zagun da, orduan hortxe entratzen. Instagram erabiltzen dut, Reelsak ikusteko, eta gero Netflix, Amazon Prime eta horrelakoak ere. Igual telebistan igurasoka ikusten, ikusteot, baina de pasada. Ikusentzunezko komunikazio ikasleak izan da, nola ikusten zarete hemendik 5-10 urtetara, profesionalki hau da, ze alorretan edo ze esparrutan gustatuko litzaizuek lan egitea. Bai gustatuko litzaidakela fikzio edo, hori, ze telesaiak horrelakoak sortzea. Nik ontxe bertan jakin barik bere zeran nabilpintzta apur bat publizitatean, marketingan inguruko zuz. Igual aurkezle bezala reality bat edo lako zeu gustatzen zait pixkat salseua eta olako gauza gustatzen zaizkik. Gehien bat zare sozialetan edo marketing kontuetan. Bai kamara zen gustako zitzaiten lan egitea, eta bai marketing eta publizitate aldetik ere. Photoshop edo ilustrazioa bai gustatu zait. Influencerra olako zeu. Telesaiak, filmak eta horrelakoak niri gustatuko litzaidak hori eta uste dut aukera dagoela gaur egun ere. Irrati baite zein telebizio, egiza ez dakigule zelan garatuko mundu hori amendik hortatzu bat. Ere gustatuko litzaidak nire bizitzako momentuen batean igual praktikan jartzea, egotia realizazio aldetikan, edo baita ere igual behin saio bat aurkeztia edo hausartuko nintzake, baina, gehiago ikusten naiz marketing aldetik. Produktu batzuk nola saltzen dian gaur egungo gaztei. Eta hortaz aparte, pixkat telebistan, ez? Realizazio zen... Argazkintza igual hobi moduen eta lan txiki batzuk egitie. Esparru baten enuke konkretu esango, ze añazkar dihu, enukela jakingo hemendik 10 urte eta zertan egon nahi zen, baina bai ez dut ezer deskartatzen.